Kaixo, bueno, nerara buru naiz, bueno, badakizue. Azean zuloako aktoretako bat, eta orain txegin digut elkarizketa... Irutxulo. Hori, irutxuloko izatik. A ber, bueno, nik nahiago nun New York Timesek egitea. Baina, bueno, a ber, ondo, nik nituen ezagutzen, baina ondo elkarizketa. Asi que hori nahi bat zute ikusi, basartu irutxuloko... Irutxulo. Hori, irutxuloko webunean, eta ikusi. Agur, besarkada bat. Bueno, urren arte, eh? Eskerrik asko. Bai, bai, jo. Plazerra guria. Bai, agur. Bueno, Nerea, urren arte, eh? Este buruan, ondo paso forrak. Ba, duko azera. Irutxu lokoitza. Hola, irutxu lokoitza gelkar zuztein digula, eh? Atzean zuluaren inguruan, da, hola. Jode. Toma, gora gu, eh? Opa, Iuda Macho, opa, bagira, eta opa ikusle guztia eta irakurle guztia. Aprotxatu, itzan, ba, gure inguruko detailitxua jakiteko, eta ea beste denboraldi bat atatzen den. Opa, itza, eskerrik asko.